Eta da nekartea, eta sortu da, eta jakin gode dugu dutera, bazter eta izan zarratik. Egon ziren, eta nostia eskatzeko. Bueno, ba, duela, bimina eta maik guaz eta parra gotea, ba, jodera, beharren urte da nostia erretz dutela, eta horren bueno, kaso, horren aurrean, ba, kanta, nostia kalte bat bat izan, eta nahena da, horren aldi bat egitea, edo, bueno, protagonistak izatea, ibiltzarrak, edo izan da, sustu zuzera monetan, diskanta hori, eta ez militarrak, ez? Eta, bueno, ba, egun, egun hori izatea, benetan gertatu zenaren, isla, bakara da, eta zizko. Bueno, ba, Jose Vicente Etxegara bertsolariak esan zuen bezala, eta donostiarrak eta mundu osoak jakitezala zer gertatu zen eta zergatik eta nortzuk izan ziren egia. Bueno, ba, kontuan izan bada, 1913 urtarrilaren 31ak, Donostian bere historiako zorigaitzik gaiztoena jasan zuela, 1200 bat pertsona ez donostiarrera irak izan ziela, iraguzien hau txatuan, bere ondasun publiko eta pribatua sakeatuak izan zirela, eta sartu bat izan zuen egin eta horren mugi antzietan, ba, ez dut egizu dira izan zirela, eta uste dutxe gara, mila segire hon txertxona egin zirela. Bueno, ba, hain aurrean, bat zindu horren zinola, geratu den, egia zuen hau zuen den, diskurtu batean, historia hau da, noskia eta bain garrantzitsua dena, eta hori nahi dugu, bueno, esan betala, ez, iritarrei, egin omenaldi bat, eta, bueno, ba, elkartea sortu zen honen garrida, hau da, Donostia Suta 1813-2013, eta, bueno, ba, esan dugu, ba, manifestu bat idatzi dugura, horre daukazuna ez, hartuko zenuten, eta baita blogea argitu dezakezuena. Bueno, asmoa da, ari eta txikimendu gehien jasotzea, baira bilen, banako eta zaldeen partetik, ba, indarra hartzeko. Ez eta eskaira hau, aurrera eramateko. Bloga gero aurkeztuko dut Josanek, eta, bueno, baita ere, asmoen artean, elkartaren asmoen artean, ba, liburuxka prestatzea da, ba, duela berren urte, nahi gertatu zena jaso eta gertatutakoen arrazoiak, eta nortzu izan ziren egilea jakitera bateko, gero beste batzuk dago, ja, bisita gidatuak leku garrantzitsuenetan, eta ikastetxeetan marantzeko komitio bat egitea, dokumental bat egitea, eta, bueno, ja duela egute bat egitea, da duela nortzeko auzitoren komitio. Bueno, lehenengo etako gauza bat, egin da, ba, blog bat egitea, gaur egun zarean interneten ez egotea, ba, bat dudi, dura existitzen eta aurkeztuko dugu blog hau eta blogan egin nahi duguna da ba, zabaldu bizan nahi duguna alik eta jende gehien parte hartzea eta bueno, pues, horren arabera pues, esan den bezala berreun horretan ba, pizka bat eman garrantzia ba, uste dugu hemen guztiok etxetzen dugun eman bat zioa zailan ari ez bere garaian herritarren sufrimendu bai. Bueno, un bloga elbidea, horre duiko duzu eratzen, horrietan ere mantestuan badago, eta hor, bueno, esplikazen dugu izkarte nortzu gare, nortzertarako aurkezke egin dugun elkartea, manifestua bera badago. Gero, deian jartzen dugu atxikimen guztiak, gero manifestuarekin lotuta hemen eskubian daukazue atxikitzeko bai personak eta bai elkarteak hemen bigatzen bada agertzen zaizue horretxo bat betetzen da eta bete ondoren pues, gorri honi eman eta ja erregistrezen da izena orduan animatzen dugu ba, izalik eta jende behien atxikitzera modu enten edo bai ere jarri dugu hor sarrera horretxo bat eskuz egiteko. Gero, bueno, hemen inpezionetan jasmoa da, gozalik eta dokumentazio gehiena jartzea bizka bat horren arira, horren gure esaten duguna arira dokumentauen dokumentuak, eta, bueno, horrein daudena koinarrizkoak diran testigantzak edo guztiak, gero, eta
zerbait gabe dira, eta hemen bakarrik 29 jarri dugu, saiatuko gara guztiak jartzen, eta oinarrizkoa diren dokumentuak ere, pues, manifestuak gara jortan gudeletzeak egizun bi manifestuak ez. Eta hongo gara gaitzen, pues, aurkitzen dugun dokumentazio interesgarria. Hemen ere jartzen dugu bizat liburuak gai honetan liburuz ateratzen dire interesgarriak diren liburuak. Eta gero, hemen jarri dugu artikula. Zizkat gai honetan ateratzen dira artikula prentzan eta bat guri interesgarriak dutzen zaigunak, hemen ere daude linkak, hemen klikatzen duzu eta zuzenean zuaz artikulo horretara ez. Eta azkenean pues, aportazioa. Hemen edo nor, pentsatzen duna liburuz, esateko eta pues, denok ikusteko, zorakotxa daukan liburuan gai horrekin, eta ere dauden aportazio ere erantzuna. Aportazio hori pues, erantzuteko, hemen honi eman, eta sartzen da, bakoitza pentsatzen du. Eta bueno, pizkate hori da simplea, argia, eta pizkate animatzen dut dugu ba, parte hartzera modu honetan, bai bestetan ere, bat egun hau errezena pizkate erresa da, eta enten hon eskola da, bez? Eta bueno, ez dugu gabe,